Kaixo laguna, hau Euskal Herria Bilduren albistegia da, urrengo hiru asteetan egunero egingo dugun saioa. Bertan, Euskal Herria Bildu dituen proposamen nagusien inguruan mintzatuko gara eta kanpaina jarraitzeko aukera ere izango duzue. Lehenengo saio honetan, asteburuak emandakoaren berri emango dizuegu. Larunbatean, Xabier Olano eta Laura Mintegi, ekonomia eta ogasunaren inguruan mahaiburua burutu zuten Donostian. Bertan, ekonomia bestera batera egin daitekeela adierazi zuten. Ikustezagun bideoa. Ekonomia eta ogasun alorrean ditugun proposamenak aurkeztu genituen larunbatean Donostiako Miramar jauregian. Laura Mintegi lehendakari gaiak eta arlo horren arduradun Xabier Olanok hitzaldi eztabaida bat eman zuten Euskal Herria Bilduren politika aurrerakoia azaltzeko. Alde batetik, Xabier Olanok justuagoa eta ekitatiboagoa izango den beste fiskalitate eredu baten proposamena egin zuen. Ondoren, Laura Mintegik fiskalitate justuago horren bidez lortuko den diruarekin sektore publiko indartsu bat nola eraikiko den azaldu zien bertaratuei. Dirua behar da fiskalitatetik jaso egiten dugun diru hori erabili behar da fondo, inbertsio fondo bat sortzeko, baina bakarrik ekonomia errealean sartzeko. Hau da, ez ekonomia espekulatiboan, ez bankuei emateko, baizik eta ikusteko eskualdez eskualde zeintzu diren behar izanak. Eskualde honetan zer behar da? Zeintzu dira hemengo gabeziak? Atzo igandean, beken egin behar lehen, independentziaren aldeko, ekitaldi nazionalaren berri, eman zuten koalizioko hainbat ordezkari. Momentu honetan, Euskal Estatuaren bidean gure ordua dela adierazi zuten. Atzo, Laura Mintegik, koalizioko hainbat ordezkari eta hautetsirekin batera, urriaren 13an beken independentziaren alde biltzeko deia egin zuen. Euskal Herria Bildu koalizioak ekitaldi nazional eta erraldoia egingo du datorren urriaren 13an Barakaldoko beken. Euskal Herri osoko herritarren bilgune zabal eta anitza bilakatuko da egun horretan bekeko aretoan. Eta zertarako? Independentzia aldarrikatzeko. Estatu libre bat Europan sortzeko. Hori da adierazi nahi duguna. Argi eta ozen. Entzun nahi ez dutenei, konstituzioa inposatuen izenean gure eskubideak bahitzen dituztenei. Argi eta ozen. Estatu libre bat Europan. Gogoan izan, hau eta ekitaldi gehiagoaren berri, ehbildu.neten informazio gehiago edukiko duzuela. Bihar arte agurtzen gara. Bukatzeko, etxekaleratzeen inguruan EH Bilduk duen proposamenaren berri eman nahi dizuegu. Ondo izan eta bihar arte. Etxebizitza pertsona guztientzat oinarrizko eskubidea da. Desjabetzak saihesteko eta inork kalean buka ez dezan, Euskal Herria Bilduk hurrengo neurri hauek jarri nahi ditu martxan. Pertsona bat bere hipoteka ordaindu ezinik geratzen bada, bere hipoteka kredituaren ezohiko etenaldia emango da. Etxearen jabetza, bankutik, erakunde publiko bati pasako zaio, jabetza higiezina azken honek kudeatuz. Aipatutako erakunde publikoak, alokairu soziala ezarriko die hipoteka kredituaren etenaldia eskatu dutenei. Alokairu sozial hori, familiaren erosteko ahalmenaren arabera kalkulatuko litzateke. Diru sarreren 115%-era iritsiaz. Emergentziazko egoeratik ateratzean, kaltetuak bere hipotekaren ordainketa berrartuko luke. Berau kudeatu duen erakunde publikoari ordainduz.